Behin ezagututa homozigotiko eta heterozigotiko kontzeptuak zer diren, gurutzaketa bat nola egiten den aztertuko dugu. Kasu honetan, Mendelius kartaiokoaren aitite eta amama erabiliko ditugu. Lehenik eta behin jakin behar da, lehenengo belaunaldi hori adierazteko P letra parental erabiltzen dela. Aitite eta amama horietatik lortzen diren aita eta amak nolakoak diren jakiteko, puneten taula erabiltzen da, non bai aititeren eta baita amamaren letrak, hau da, aleloak, modu individual batean adierazten diren, eta horiek konbinatu egiten dira. Kasu honetan ikusten dugu, lortuko diren ondorengo posible guztiak berdinak direla. Puntu honetan, bi kontzeptu berri ikasi beharko ditugu. Alde batetik, genotipoa. Genotipoa izango da, individuo bakoitzak izango dituen aleloak. Kasu honetan, individuo guztien genotipoa RB izango da, aititeren kasuan RR zen moduan, eta amamaren kasuan BB zen moduan. Ikasi beharko dugun bigarren kontzeptua fenotipoa izango da. Hau da, genotipo horrek izango duen kanpo adierazpena. Guk begi bistaz ikusiko duguna. Gure ezaugarria azalaren kolorea zenez, ondorengo guzti hauen fenotipoa kolore arroxa izango da, aititeren kasuan fenotipoa kolore gorria zen moduan, eta amamaren kasuan fenotipoa kolore zuria zen moduan. Azkenik, jakin beharko dugu, lehenengo belaunaldia definitzeko P letra, parental letra erabiltzen zen moduan, bigarren belaunaldia definitzeko F bat filial letra erabiltzen dela.